8.400 langilek besterik ez dute lortu itun baten babesa 2017an. Urtebete lehenago hitzarmenik gabe zeuden 118.800 artean. Negoziazio kolektiboaren blokeori zenbakiak jarri dizkio lan harremanen kontseiluak aste honetan. Ikus ditzagun. Bai, ia 350.000 behargin daude, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan lan hitzarmenik gabe edo ura ultraaktibitatean daukatela. Hau da, luzatuta. Ituna legezko indarraldian daukatenak berriz, 225.000 inguru dira, bakarrik 129. Sektore arteko esparru itun historikoa ez da inolako ospo izan, biztan da. 304 hitzarmen egin dituzte sindikatuek eta patronalak, 250 enpresakoak eta beste 52 sektorekoak. Baina ia, 86.000 langile babestu dituzte akordio horiek eta batik bat ituna luzatuta zuten langilei eragin diete. Gutxi izan dira, hitzarmenar horietako esparruak arautzeko egindakoak. Gainera, atera daiteke beste ondorio argi bat. Espainiako lan hitzarmenetan erortzen ari diren euskal langileen kopurua oso azkar hasten ari da. Ela eta la, baspaldian salatzen ari diren estatalizazio prozesu horri zenbakia jartzeko ordua iritsi da. Azken urteko akordioek babesutako langileen erdiak baino gehiago, 50.000 inguru, Espainiako hitzarmenen pean geratu dira. 2016an ez ziren 40.000-ara iritsi, 40% eskasetik 41%-ara egin du salto portzentajeak.